euskararen garapena oso, vamos, nabarmena izan da, azkeneko urteotan, arkitekturan eta tekniko aldetik, hasieran guk ez genuen ez libururik, ez, inkluso hitz egiteko era, falta zitzaigun, ez, terminologia, guri etortzen zaizkigu atzerritako jende asko, ez, Erasmus programa horiekin, eta ni uste dut beretik ikusten dutela gauz berezi bat bezala, ez, ez da intzineko bakarrikoi, baina ni uste dut badaukala kontemporanea de puntxu bat, momentu honetan. Telebistan barrun ere prozeso berdin joi gertatu izan da. Lehen denok egin izan duguna da esfortzo bat, ba, pixkat gure bizitza euskaratzea. Gau hori gertatzen da oso era natural baten edo zuzen.